Bueno, hemen jarraitzen dugu Ataun irratian, eta gaur bikoizketen guran itzego dugu, ze askotan bikoizketa ere ez da erraza izaten egitea, ni aitortu behar dut, ze gurazki gure gonbiatuak eta ni irakasle berdina izan dugu, galdetuko diot berai laizta. Gaur gurekin Juleire Ola eta Igon Hernández. Kaixo Gabon. Kaixo, Gabon, Gorka. Oso ondo. Bueno, zer da bikoizketa? Bueno, bikoizketa esantzakegu bi aspektu bat izan teknikoki da munduagoa ez, azkenean da interpretazioaren teknika edo espezializazioa ere bai, orduan ahotsarekin interpretatzen dugu, orduan aktorea gara. Zer deskribapen hona? Bai. Gira da, lehen zarreran aitortu bardet, konfinamendu, konfinamendu pasata, nos sortu zitzaidan aukera bat, binai apuntatzea, bikoizketako takitzen bat, hiru lau hilabete, eta nire ikaslea Kiko Jauregui izan zen. Bai, gure Kiko. Bai, oso Kiko. Muxu bat emendik. Bai. Dakit, zuek hasiera binai egin zenuten? Bai, biok. Nolako izan zen zuen lehen eguna? Wow. Zer galdera ona. Bai. Ona, Bai. Nik, Asizu. Eske... Zuren hau hasi zinean gainera. Bai, eske, karo, nik nola erditik paroi bat egin nun, naiz asko goratzen, baina lehenengo eguna nervioso, segurísimo nervioso nola. Baina, egia da, akademin bertan, da ongiroa eta irakaslek nola eremate dituzten klasek asko laguntzen do. Nigo atzen naiz, enintzela Kikokin hasi, baizik eta Nagorerekin, beste irakasle bat, uain ez dago binaien, eta horrekin hasi nintzen, lehenengo probak berekin nintun, eta gero jakiko sartu zen, baina oso guai, ze baina hasieratik nola ariketak eta jartzizkizuten pixkat berotzen juteko, jendea ezagutzen juteko, oso guai, oso politia. Bai, ni hasi nintzen 2018an, bai, 2018an, eta bai, nik ere bai Nagore izan zen ere lehenengo irakaslea, bai, eta baina gero segituan Kikokin, ze, amatasun bajar duzun da hori. Baina bai, eta nik ere gogoratzen dut lehenengo eguna, ez azki lehenengo eguna gogoratzen uste dut, baina esango nuke negola, oso lotxatuta ze grabatuta gero zeure burua entzun behar dezu, eta hori oso gogorra da. Oain jaoituta gaude, baina garai hartan, bai, oso gaizki pasan un alde horretatik, baina, beharrezkoa da ikasteko. Jo, pentsa, nik ikastore inon, maskari jakin geuden dano. Karo, pandemi... Eta ez genuen ezauten, eta hori gogorra egiten zitzaidan. Eta uste izan zala, azken klase una, azken horrekoa, ezagutzen ditun... Maskarilla gabe. Aurpegi guztia. Eske movida hori, eske hori. Jendea ikusten zen duen maskarillakin eta beste pertsona bat zen, bai. Bueno, bikoizketa asko aldatu da, hasieran, Ameriko hamarkadan, asko bikoizten zan, ez? TV, nik usteet, asko bikoizten zuen. Nik goratzen naiz, Batman y Robin euskeraz ikustea, bai? Bai, aldatu da, bai, barruko lana nola iten dan, baita ere, ekoizpen orduko purua. Barruko lanan aldetik aldatu da, guk ez dugu bizi, ze azkeneko talda honetan ez dugu bizi, baina leno bikoizten zan danak batea sala berdinen sartuta, estenan zeuden aktore guztiak batea atrilaren mikrofonoaren aurrean.
hori aldatu zen, eta oain bakoitza juten da bere pertsonaia bakarrik grabatzea, suelto, pistan deitzen zaio horri. Edo bandan, ez? Edo bandan, bai, bakoitzak. Eta aldatu da, teknikoki aldatu da zentzu horretan. Eta baita ere nik uste aldatu dala velozidade kontukin. Osea, leno igual gauzak beste patxara batekin hartuko zien, mimatzeko denbora gehiago eskaintzen zuen, baina guain produkzioa atera barra da azapatilla, orduan askoz azkarrago inbarradia grabaketak, askoz ere bizkorrago dana ensaiatu, prestatu eta grabatu. Eta gero ordu kopuru aldetik, bikoiztutako ordu kopuru aldetik, betikoa, ETV 80 markada horretan izan zuen, bikoiztu beharra, eske etzeon ezer, direktamente, ETV sortu berritan zeon. Bai. Eta ordu pila bat bikoiztu zituzten, baina karo, iritsi izan momentu bat, ja bazeuketen katalogoa, orduan, goazen revoluzio gestea, jetxizien orduak, eta horre ontzien urte batzuk oso ordu gutxi bikoiztu zianak, gu gaindik ezkeuden, eta horren arira etorri zien, barruko problemak eta azken urteetan lege bat sartu zen ikusentzunezkoen legea. Bai, 2022ko ikusentzunezko legea. Eskarrik asko. Etxeko lanakin. Bai. Eta horrek, obligatu zituen, baitez ere plataformak bikoiztera hizkuntzako ofizialetan beraien katalogoaren portzentai bat, horrek asko igo do bikoizketaren ordu kantidadea. Eta ETVek nik uste nola ikusi don ondoan kompetentzia zeukela esan do, igual hasi barko gara berriz hau indartzen. Eta egia da azken urte, pare bat urtetan, 3 urtetan, ahi dala pixkanaka, indarra ematen alor horri. Gehiago beharko luke, nire ustez, bai. Ze ikusentzunezkoak inbadituta gaude gaur egun mundua, eta euskeraren presentzia ikusentzunezkotan da, akuentagotas. Orduan, hor boterea daukena benetan bikoizteko, eta diru publikoa daukena bikoizteko, ETV da, orduan, nire ustetan hor kaina gehiago sartu beharko lukete. Eta, ez bakarrik bikoizketan, nik esango nuke baita ere orokorrean euskal edukiak, orokorrean, euskerazko. Bai, esate baterako, hau ez egon galdera gidoian, baina, zue primera buruz, primeran dondoago, baina ikusten dut gauza gutxi daudela, zerbait gehiago faltazaio. Bai, primeran eta makusi biak, ez? Bai, egia da, primeraneko katalogoa, egia da, pixkanaka idiala gauza gehiago igotzen eta gauza gehiago publikatzen, baina bai, eta dauden telesai eta filmak, igual ez dia oso ezagunak, ez? Nik ezakize kriterio daukaten eduki bat aukeratzeko eta beste bat ez aukeratzeko, baina ezakit. Baina egia esan behar da baita ere dauden gauza asko oso nadiala, baina ez dakate ikusgarritasun hori eta orduan pena bada. Ze eduki hori oso ona da, baina jendeak ez du... ez dago publizitaterik horri buruz, edo oso gutxi eta ez da enteatzen. Orduan hori pena bada. Nik gehituko nuke, ETV-ren, hau nire iritzi pertsonala da, ETV-ren, ez dakit dinamika o politika o ez dakit nola ditu, da pixkat, ez dakit oso dispersoa, dauzkezu ETV bat, ETV bi, ETV lau, ETV iru, makusi, primeran, guau, ez dakit, dauzkete nola indar orain berriak, dauzkezu nola frente asko irikita, orduan hori guztiak gestionatzea eta edukiak ondo promozionatzea eta jendeari ondo iristaraztea eta nire iritziz dauzkete hori frente asko eta horri guztia atenditzea se les escapa un poco de las manos. Egia da eduki aldetik beste arazo bat dago, nola horren beste frente dauzkezun eta horren promozio gutxi itentzaion eta jendea ezten enteratzen, karo, jendeak ez dio aukera ematen telesailo bati edo film bati ikusteko eta baloratzeko, joder, ze serio ona, ez? Netflix baten igual gehatzen zaizu jendea, ikusten do, baina primeran baten edo makusi baten hola, ez da enteratzen hor da hola, ez dauke aukerarik sartuta eta gehatzeko eta kuskusatzeko eta ez do kontun hartzen igual hor egon daitezkela fundamentuzko gauzak ikusteko. Bai, eta ezakizuri gertatuko zaizu, baina ni adibidez nire inguruko jendea ere ez da enteratzen eta hori nik bikoiztu iten detela, orduan spam pixkat iten dela. Claro, eta ni saiatzen naiz spam egiten, baina, damos a lo que damos. Bai, no damos a más, baina imaginatu gure inguruko jendea ez dala enteratzen, baten zatizu, hau euskeraz dago? Ni bai, primeran, baina, imaginatu
beste mundu guztia, ez zerta zenteatzen. Claro, eta ja honeken bukatzen dut, eta, claro, beste zeba da, eta da, bai primeranen, bai makusin, ETB-ren politikak medio, baitare, de repente jartzen dituzte serie baten kapitulo guztik, eukitzen dute hor hilabete bat, eta hilabetera kentzen dute, eta desaparece. Orduan, edo juten die jartzen 7 kapitulo kentza dituzke aurreko 7, sartzen dituzte 7 berri. Orduan baitare, ematen du igual, ez daula horren beste eduki, baina berez, eon da. Lo que pasa es, ez dala akumulatzen, ze batzuk kentzen juten die. Ez dakit ze kriterioarekin, baina... Ez dakit ze kriterio katen horretarako, baino... Euskal Telebistaren misterioak. Hori da. Bueno, eta bikoizten elkartean noiz sortu zan? 2019 urtean, bai. Bueno, o sea, que lehen ez egon elkarte modun, Ez. Ez. 2019an, bueno, krisi esan dugun arazoengatik krisialdi bat egon zan, tarifen jetxiera, eta hori guztia, eta orduan, pues, horren ondorioz sortu zan EBE, kasu enten, Euskal Herriko bikoizlen elkartea. Eta, bueno, elkartean helburua izan da, bueno, bikoiztaileon indarrak batzea, enpresa batengana jotzerakoan edo enpresekin negoziatzerako garaian, izateko banaka jun beharren, individualki jun beharren, kolektiboki juteko eta negoziatzeko eta horrelakoak. Bueno, eta orain, nola da zuen egun bat? Bueno, bai. Asi, bai. Normalen egun pare bat lehenago edo abisatzen digute eukiko deula lana, tal cual. Claro, ahotsa enteren atzeko ere. Bueno, jakiteko pixkatzure bizitza antolatzeko, basikamente. Vale. Etzi zortzitan daukezu, ez dakize. Orduan, abisatzen digute, egun horretan plantatzen gea enpresan, eta bueno, hor daukeu itxaron gelatxo bat daukeu, eta dauzkezu hor ze serie dauden bikoizten momentu horretan, eta egun horretan egongo dan programazioa, digamos, ze pertsonak bikoiztuko degun zer. Sartzen zea tokatzen zaizun salara, tokatzen zaizun orduan, eta salak, basikamente die, pantalla bat, atrila, gidoiarekin, mikrofonoarekin eta aurikularekin. Orduan zuzendaria egoten da bertan, teknikaria baita ere, eta orduan zure lana da hor ikusi, estena ikusi, entxaiatu pare bat 3-4 aldiz, eta bikoiztera. Gidoia daukezu hor apuntatzeko behar dezun notak edo hartzeko, eta horrela die gure egunak. Guztiak, teika da, karo, erabiltzen dugu baina, teika da estenaren neurria. Karo, estena bakarra, igual die 2 minutuko estenak, baina zatitzen da teiketan. Hau da, pertsonaien bizpairu dialogotan, gutxo gara berako neurri bat. Eta orduan, teikak egiten, eta egiten. Hoi da gure gune. Eta zer bat ordu egoten zarete bikoizten? Depende, bai. Egon zaitezke ordu erdi, egon zaitezke ordu bete, 2, 3, 4... Bai, tokatzen zaizuna. Eske, zuk aldez aurretik ez dakizu zenbat, ze pertsonai edo ze motatako estenak eukiko dituzun. Orduan, bueno, gutxi gora bera ematen dizute, pare bat ordutxo. Bale, bueno, eta horrela, pixkat moldatzen zea, ez? Baina orduan, eske, depende, pertsonaiaren arabera, telesail, film, marrazkien arabera. Zaitasuna, zenolako estenak dien, oso grazioso izan zen, Mangamoren gendela, eske oso grazioso entzitzaiten. Lankide batek kontatu zon, bere aparizio estelarra serie baten izan, konbokatu zutela goizeko 8:00, juntzan enpresa data. Bueno, eta zer dauket, eta sartu zala, hartzen doa gidoia, eta Heil Hitler! Eta bukauzon, izan zan bere egun horretako lan bakarra. Eta etxera, bai. Bueno, horrelakoak gertatzen dira. Bai, badaude egunak. Baita ere, bueno, gero ere bai, euki ezakezu casting bat, telesai bat atera da, eta protagonistentzako hautsak behar dituzte, orduan, castinga egiten ez du. Eta gero... Osea, que ontardako ere castingak egoten dira. Bai, batez ere protagonistentzako, ez? Bai. Ja. Bai. Bueno, eta nagusieko zuzendariak, ze irizpide jartze dute bikoizketako garaian? Ahotsa, mugimendua edo zer? Bueno, esan nahi duzu errepartua egiteko garaian edo bikoizterako momentuan... Ez momentuan. Momentuan.
bakoitzak? Bueno, bai, nola esaten da, cada maestrillo tiene su librillo, ez? Baina orokorrean jartzen zaituzte, pixkat kontekstua esplikatzen dizute, bueno, pertsonaiari ze gertatu zaion, edo ze gertatuko zaion. Claro, ze hori ere galdetu inbar da, ze, claro, zu juten zara, ikuste zu papela, eta ez da, kizu, pertsona hori zea aldira iten, Claro. Zuk ikusten duzu estena hori, agian dago zure pertsonaian negarrez, baino ez dakizu ze gertatu zaion lehenago, eta orduan, bueno, hori jakitea garrantzitsua da, ez? Hori, esaten digute nolakoa da baita ere bere izaera, aunque askotan ere ikusten da nolakoa da, ez? Pantailan, bai. Nik esango nuke, bueno, eta gero ere bai fijatu hartzea, guk azkenan ikusten dugu estena, eta bueno, kopiatu egiten dugu. Eta gustatzen esatea imitatu, ze ez da guztiz imitatu, da bere esateko modua, intentzioa imitatu. Orduan horretarako esketzea bakarrik bere ahotsean eta nola hitz egiten duen hortan fijatu behar, baizik eta bere begirada, bere gorputzaren espresioa, hori dena. Por lo que sea, kostatzen ari bazaizu, zuzendaria hor dago betere zuri laguntzeko. Eta, karo, zuzendariak zuk ez daukezun ikuspegi bat, hau da, zu azaltzen zea hor, iten dituzu dauzkezun estenak, baina zuzendariak dauke serie edo pelikula horren bizio global bat. Dana ikusi do, badaki zer gertatuko dan, badaki pertsonaia bakoitza nondik noa dijon, orduan, karo, berak baita badauke ikuspegi bat, zuk ez daukezuna. Eta gero, nik uste, cada maestrillo tiene su librillo horretan, batzuk igual fijatzen die gehiago edo indar gehiago jartzen dute, sinkronizazioan ahoa justo klabatuta juteakin aktore originalarekin, edo beste batzuk igual gehiago importantzia gehiago ematen diote, intentzio horri, emozio horri, nola sartu, ahoa naiz eta pixkatokarrago egon, igual intentzio hori ondo baldin badago, batzuk pixu gehiago ematen diote horri, bakoitzak bere estiloa dauke. Bai. Eta zergatik ez duz, esan zuz, zuzendaria ikusten dola hori ez. Eta zergatik bikoiztan ere ez du tomaten hauke da hori? Euske denbora pila bat galduko zan. Bai. Claro, azkenen zuzendariak askotan gaina etxeko lana dauke, eramaten ditu gidoiak edo estenak etxera behiratu ikasi nola dijon gauza. Claro, gero reparto guztia egin. Claro, bai, denbora asko eramaten du lan bat da. Bai. Bueno, eta toma faltzak egoten dira? Galdera ona, Bai, Inez ez dute hau galdetu, ze ona. Bai, oso ona. Eta, bai. Egoten dira, bai, gordetzen dira, ez dut uste. Nik uste bai, teknikarin batek nik uste daukala karpeta tomas falsas. Nik uste? Nik uste bai, eske, batzutan, depende ze teknikari, igual pixkat baten bat mas txistosillo baldin bada, hartzen ditu grabaketan euki ditugun perlak, gordetzen ditu, eta igual grabaketan bukaeran, o lo que sea, egunan bukaeran jartzizkizu zure momentu maravilloso. Bai, nahi noiz baitokatu zaitu, una perla que haya sacado, bai. Baina ez, principios, gordeta gaiatuko gie enpresak ordenagailutan, baina hori ez da hortik ateratzen. Ez. Baina ideia hona izango litzake, Eskatu barko genuke. Haizue proposa hau, Bai. Ja, bai. Gero saretara edo edeko saretara jantzeko. Polita da, ideia hona da. Apuntatu ingo. Bien. Eta zuek espero zenuten Carlos, zuek umeak izan zeatez, marrazkizunak ikusi dezute, espero zenuten noiz baitolako pertsonai bikoiztea? Wow. Eske ez. Bueno, zuri berdina pasako zaizu, baina nik iritsi nentzalen lehenengo egunean eta entzunitunen ahotsak eta eske nire infantziako ahotsa guztik zian eta esan como buah. Eta, a ber, bueno, eske karo, gure eske asko aldatu da kontsumoera edo bai, eta edukien zea, isua, presentzia. Hain umek ez dute telebista ikusten, orduan nik usteet gutxikia ginanen behintzat, mundu guztiak ikustezun telebista betizu, mundu guztiak ikustezun betizu, eta orduan dena genekagun pertsonai, ezakit, pertsonai guztik ezagutzen genitun, oain, ez da gertatzen, baina bueno,
egin ditugun telesai eta anime batzuk diala oso mainstream, bueno, olakotan oso guaia izan da. Naizetan ni ez oso jarraitzailea izan adibidez, nire ustez oso polita izan da, esatea, hau, txikitan ikuste genuen gauza bat da, eta hoen guk hemen parte hartu deu. Nahi adibidez Heidikin. Es que, claro, Heidi izan da oso potente. Monta goi bola, eta hoi dena, bai. Heidi, zein zinan? Heidi. Bai. Heidin azkeneko pelikula, Heidi katamotzaren erreskatean. Bai. Nik Heidi bikoiztu nun. Eta nik txikitan beti ikusten un Heidi, oza, izan zan, como... Ja, zeon. Gaina, claro, ez dakit zuri ze suposatu ziztuzun, baina gauza bat da igual, zure txeko telebistan edo pantailan, mobileko pantailan ikuste, baina eske Heidi juntzan zinetara. Ja. Cuidado horrekin, Ta bio junginen ikustea. Zebeak ere parte hartu du, Heidi. Baita, Zu zein... Schneitinger, pelikulako gaiztoa. Bai. Egie da, eta galderari erantzunez, nire aldetik, anerekin askotan hitz egin dut, ze, karo, hasieran igonetan iezkinan ezagutzen, baina gure ane burua, eta ni bai. Azpantiko agurrero bat bendikan. Eta anerekin askotan hitz egiten, hasieran batez ere, zan, síndrome del impostor totala, porque claro, zenden zure infantziako hautsu guztiz rodeatuta eta de repente inguratzen zitzaizun jaione bat eta kaixo pitxin eta zan como ai ama, idaizketan maite kutxunako bai, eske total, bai oso polike da hori, egia esan kriston eta nik pentsatzen, zeitet nik hemen osea, mesedez, osea bai leyenda hauen ondon hauen lankide naiz, que fuerte baina bai, oso polike ni oso eskertuta horrelako lantalde baten barruneotea eta horrelako ambientekin eta horrelako jendekin bai. Oso no, paroi bat ingo dugu kantu bat entzuteko Jon Kas eta Alarma Morearen Andaluzia hombre eta gero jarraitugu ze bikoizketa mundua asko dago hitz egiteko bueno, eta zelako kataloa dugu Euskal Herrian baldago katalogo edo ez? Zueni? Zu. A ver. Nolakoa, pixkaldero no izan deuna. Denetik, bai, estilo guztitik pixkatik utzen die. Igual, animea faltatzen da, beti esaten da eske egia da, karo, guk nik bintzaten un ezagutzen baina, eske dao publiko bat hor zain eta horren adibideo Mangamore edo komik nola dau, Bilbo komik, no sé qué Japan Weekend eta, karo, nik enun kontrolatzen baina, eske flipatu inun, eta da hor jende asko zai ETBek bikoizteko horrelako edukiak bestela, nik uste faiatzen do gauza baten, ekartzen diela gauzak nahiko ez ezagunak dianak blockbuster deitzen dian edo superprodukzioiek edo super ezagunak dien produkzioiek ez dia euskaratzen eta horra adibidez eta beti erreferente jartzen da Katalunian bai Katalunian politika linguistikoa oso ezberdine da eta ematen zaio askoz presentzi gehiago, indar gehiago eta fundamentuzko esaten dut baina pixuzko eduki gehiago ekartzen die bai falta da. Baina, bueno, ez dakit, Euskal Gobernua zertan dabilen, Radio Televisión Españolan nun dabilen, zer legea kumplitzeko baita beak euskeraz bikoiztu edo sortu beharko luke edukia. Bikoizten do edo gutxi? Euskeraz, ezer. Nik dakidala, ezer. Oain astekotan daude, uste deu, ez dakigu, zehoz zerringo te duzen? Uste, aste hontako albistea da, Ondaraoak, orain bukatu dena reteben jarri gaute. Bai, noiz benkaite dituzte horrelako ETB eta Radio Televisión Españolan arteko elkartze batzuk ital, baina egia da, hizkuntza koofizialetan bikoiztearen gaia dao beti pixkat deskafeinau. Osea, inorkestu esaten, venga, guazen hemendik eta guazen danak batea hemendik. Leno igual Fortak bagiten zula, telebista autonomikoen elkarteak bagiten zitula, Dragoi Bola hortik atera zan, Sintxan, Doraemon ikustetu hortik atea zien. Fortak itentzun hori indar bat. Zer gertatu zaion Fortari? Igual indarra galdu dula, ez dakit. Balga el txiste, fácil, ez dakit. Eta egia da, gero, 2022ko ikusentzunezko legeatea zanen lagunduzun plataformetan, Netflix, HBO, Prime Video bikoizten hizkuntza
hizkuntza koofizialetara barkatu, baita ere bikoiztea, baina oso portzentai bajua. Eta orduan, zakit. Eta, klaro. Hemen usten dugu mezu hau, ez? Bai, klaro. Ze gertau da hor, iritsi die, ez zeuketen ezer bikoizuta hizkuntza koofizialetan. Hasi ziren, inzituzten gauza pila bat, baina de repente, como que han pegado el frenazo. Nik uste, dauzketeia hor kopurutxo bat bikoiztuta, orduan kumplitzen dute legeakin, iban tirando con lo que tienen. Orduan, aber pixkanaka baita ere, nola beraien katalogo orokorrera gauzak gehitzen jungo dien, portzentari horretara adaptatzeko zeo zer gehiago bikoiztu beharko dute. Orduan, aber hortik tiraka baita ere pixkatki osatzen dien, baina, de hecho, Amazonen, pixkat txapas nago, Amazonen eta Netflixen, nik usteet jendea aidala ikusten gauzak euskeraz, katalanez, gallegoz, aida jendea eskatzen, orduan, ikusten baldin badute, jendea hor engantxatuta daola, eta jartzen dula audio hizkuntza euskeraz edo, nik uste kontuatuko dira, pena merezidula bikoiztea gure hizkuntzatan. Baina eske ez da publizitatzen ere. Hortxe, berriz eberdine. Orduan da, la pescadilla, que se muerde la cola. Bai, falta da publizitate pila bat. Bai, bai. Eso que zaretan egoten da, baina justo ikusentzunezkoekin ez dago o ez dut ikusten. Edo ez dakit, La Casa de Papel bat, ez dakit, eta adibide tonto bat, baina La Casa de Papel batek igual Donostiko kursalen, o ez dakitze edifiziotan jartze dizu, 50 metrotako lona bat, baina ez esaten, hau baita bikoiztu da euskerara. Ez dakit, animatu horrelako gauza potentek, ez? Heidi bat, kriston lana intzuten produktora, intzun kriston lana publizidadean, baina adibidez, Katalunian, adibide oso deigarria da, Katalunian intzituzten jolasak, musika, espektakuluak, eta hemen, prentxan jarri zuten estrenatzen zala. Baitare, abeslaria gonbidatu zuten. Bai, asko ze dinamikoa, asko ze promo gehiago iten zai, orduan, hemen nik uste falta zegula. Igual komplejoa da, esan nahi zut, igual da, en plan, euskeraz bikoiztu da, eta baina, igual ez du inork ikusiko, ez, hartu eta indarra emaiozu, kendu komplejo hori, eta euskerak balio du, erderak bezain beste, inglesak bezain beste, edo katalanak bezain beste, emaiozu behar don promo. Pienso yo. Bueno, esatezu promoa ondo, baina promo egitea ez da erresa, batzutan, kontutan hartu behar duzu ni horrein adinez ikasten pizkat, ordua, eta eguna, eta ze ordu... Saretan da un mundo. Bai. Bueno, lehen bikoizketan egiten zuten pertsonek oso gutxi ezautu, Konstantino Romero bat, edo aintzan Negamiz ere, ez? Horrein dira gutxi egon zinaten aurkezpen baten, ez? Bai, Dragoi Bolaren aurkezpenen. Konta eguzuen, nola juntzan? Gu ez gaude ohituta, horrelako gauzetara gonbidatzea, eta izan zen, como, bai, espektakular. Bai, eta super gustoan ginen, oso ondo portatu zian gukin, eta gu oso eskertuta, eta horrelako gauza gehiago egitea mesedez. Bai, hor nik ustet generazio kontua, generazio ez dakit, generazioen sozializazio edo ikuspegi puntua da. Komentatzen zenitun gara joietako bikoizleak, bikoizketaren ezaguarritako bat bada, ez? Itzaletan iten dan lan bat dala, ez da ikusten hor dao, iskutun dao. Anonimoa da. Orduan, generazioiek horrela bizi izan dute, eta beraien esposizioa ere ez dute oso ondo ikusi edo oso ondo, zan pixkat ebitatzen zuten azaltzea mediotan, edo ez zeion oso ondo ikusi, eta ze baitare magia pixka bat kentzen zion. Egia da, gizartea bea baita asko aldatu dala, irratia baita oso bisuala bihurtu da, honen kasua, podcastak, orduan, bikoizketak beak bizi izan do adaptazio prozesu bat hor, eta generazio berritan notatzen da, mediotan azaldu behar geha, azalduko geha, entrevista bat dao, ez gure ego pertsonalak elikatzeko, baizik eta, pixkat ezagutarazteko bai da lan hau nola dijon. Bai, eta existitzen gehala, jendea jakiteko, bai. Hoi da. Ze azkenen, nik usteet ikusgarritasun hori onuragarria da, bai. Bai, ze jendeak ez badu ezagutzen gure lana zein dan, eta gure lana
ze garrantzia daukan, ba, nik uste elukela baloratuko bai. ezakit gure emaitza hori edo gure, osea, guk lortu nahi dugun zerbait, azkenean guk laguntzen dugu euskal presentzia hori amatea ikusentzunezkoetan. Bai. Osea, nik uste dut baita ere garrantzia daukala horrek. Eta hor, nik uste dut baita importantea dela kontsumitzaileak, osea, eduki kontsumitzaileak beak, baita beste kuriosidade batzuk sortu die ikusentzunezkoa garatu dan eta sareak garatu dien einen, sortu da kuriosidade bat ikusteko las entrañas, ez? Gauza orokorki, o telebistan, gauza, batez ere artistikotan igual baita, entre bambalinas gertatzen dien gauza guzti horiek, ez jakiteko, eta hau nola dijo, eta hau nola iten dute, eta orduan, nola, kontsumitzaileak nahi don hori ikusti, bikoizketaren barruko gauza horiek baita azaleratzen jundi, eta nola iten da take bat, nola grabatzen dezuen, nola jendeak interesa dauke, eta jendeak interesa baldin badauke, zergatik ez eman esplikazio horiek eta eduki hori jendeari. Claro, baina gero baita ere errespetagarria da, jendeak ez nahi izatea eta anonimo izatea hori ere bai, Bai, guztiz. Bai. Bikoizten dezuet, telesaia, marazizunak, telesain normal bat. Filmak, zerbait gehiola dokumentalak. Baita. Beti azten ditugu, igual gehien seriek eta pelikoina. Baina bai, baita ere egiten ditugu. Bai. Bakoitza diferente izango da, ez? Bai. Ez da igual dokumental bat, telesail bat, ez? Ez, bai. Bueno, alde batetikan, esango nuke daola, marrazki bizidunak, dala dena oso exageratua, eta polita da, zeakazu, kriston askatasuna, zuk, ez nahi dezuna egiteko, baina bueno. Jokua ematen, bai, hori da. Gero ja telesaiak, bueno, baita ere filmak, osea, fikziozkoak dianak, bueno, ja ez dut esango serioagoa, baina bada, bueno, ez dezula limite hori pasatu behar. Claro, errealagoa da. Eta gero dokumentalak ere nahiko desberdina dira, ze azkenean ez da bikoizketa bat, per se. Da voiceover bat. Orduan ez dezu, bueno, ez da ezu errespetatu behar guztiz sinkronia hori. Ahotsa eta pertsonaiaren ahoa. Ze normalen atzetik dijo hitz egiten nahi dan pertsonaren ahotsa, orduan zu gainetik hitz egiten dezu. Bai. Orduan, bueno, horiek dira desberdintasunak, ez? Bai. Eta gero baita ere egiten dugu publizitatea eta lokuzioak ere bai egiten ditugu. Bueno, Julen publizitatea, nik aipatuet bat, ezketak nahi detapatu bestea, ez detapatuko. Zuzendaritzak uste maldima du hemen publizidadea egiten. Venga, bat da astigarako den da hori. Alkain? Bai, Alkain. Alkain astigarraga. Alkain, aizeate publizidade hori erabiltzen urte askoz. Igual, horrenobatu ordeindu berriz. Eta bestea justo entzuten ez zientziako podcast bat usten Nafarrakoa eta zure sarrera jartu dute. Bai? Bien? Hori ez daugendi kontrolatuta, naizai kobratzen horrena. Enekin. Bai. Bueno, eta beste meloi bat, adimen artifiziala. Bai, kriston meloia. Bai, gustan zaigun meloiak, Bai, irikiko dugu. Bai. Adimen artifiziala. Bai. Ez, claro, da gauza bat, danak gaitu harrapatzen pixkat en pelotas, pixkat hanka aldatuta, ez dakigun nondik joko don gauzak, eta guri, momentuz, herramienta batzuk aurkeztu dira, konkretamente aditu eta igual entzunena izan da hori, saldu dutena bikoizketa automatikoa egiteko herramienta bat bezala, gure aldetik, bai azpimarratu nahiko genduk eta aprobetxatu nahi deu mediotan azaltzen gehan bakoitzero, hori ez dala bikoizketa bat per se, leheno egonek esan duen bezala, baizik eta gainetik, ahots bat jartzeko, voiceover bat iteko, herramienta bat, igual reportaje baten, ez dakitze, gazteleraz entrevistatu dezun norbait eta gainetik euskeraz jartzen don herramienta bat, baina bikoizketak badauke olako kutsu
lehen esan gendun baita, gizaki kutsu bat, kutsu humano bat, ezin diona eman robot batek, zer robot batek azkenen iten dona da, gizakien tonuak bakarrik kopiatzen saiatu, eta kopia horretan ezin du benetazko emozio bat plasmatu, ezin du benetan sentimentu bat islatu. Orduan, adimen artifizialak no arte ingo don bikoizketa, ez dakigu ze lan hau oso artistikoa da, eta, bueno, artea sortu dezake makina batek, ez dakigu. Baina egia da, pixkat bildurrez garela, ze enpresa batek beti bilatuko do, evidentemente, dirua irabaztea. Eta ikusten baldin bado, jendeak onartzen dola adimen artifizialak ematen duen produktu horren emaitza onargarri bezala, zein da limitea, zergatik kontratatuko ditu benetako pertsonak. Eta zerbait gehitzearen esango nuke, badago jendea ja hasi dela erabiltzen, emaitza naiztak oso kaskarra izan. Ez bakarrik euskara mailan, esan nahi dut baita ere, nahi atatzezkit YouTubeko anuntzio batzuk dala adimen artifiziala 100% abaritzen da, oso kutrea dana. Ez dut publizitatea egingo. Temu, ezin horrelako anuntzioak mesedez. Bukin, mesedez. Mesedez, baita ere. Bueno, bai, horrelakoak izaten dira. Eta ja, horrelakoak erabiltzen badute gaztelerara, kasu honetan, bueno. Egie da, eta hor nik pertsonalki, ulertzen dut, bai Euskal Gobernuaren eta baita Eluiarren argumentu bat dala, euskera beti egon da bigarren plan igual bosgarrengo plano baten baita teknologia arlon eta teknologiak asko aurreratu du beste hizkuntza batzutan, baina euskeran ez zaiolako eman alor horren presentzia. Bai, beharko luke, bai, baina kontuz, ze aizea ikutzen, lanbide batzuk, aizea ikutzen, ogibide batzuk eta jende baten, bizitza, orduan tentu zibili barrazea hor, baina ez bakarrik bikoizketan, eske prentsa dan guztia, reportajeak, incluso artea, aurkezleak, eskek daude gauza asko adimen artifizialak sortu ditzakenak eta lan postu asko edo aldatuko die edo galduko die. Nondik jauten dien gauzak, baina egizan preocupantea ere bada. Baina, adibidez, aditu herramienta honekin, eske, zuk esan dezun bezala, hori ezin dugu kontsideratu bikoizketa bat, ez? Ze, ematen du, nahi dutela demostratu bikoizketa bat haien ustez dala, esaldi bat irakurtzen dut, itzultzen dut, esaldi hau irakurtzen dut, paperetik, gidoia irakurtzen dut, eta jazta. Hori ez da bikoizketa bat, ez da voiceover bat ere ez, hor emozioa, intentzioa transmititu inber da, eta horrek ez du hori egiten. Beste zerbait esan behar baino aztu intzai. Nik, baitu, gaitun movida. Eske, beste zalantza bat sortatzen zaiguna, eta hoindik ez diguna inorka klaratu, eta pixkat preocupantea da adimen artifizial hori bai aditu, eta aterako dianak, edo daudenak hor bidean, nola elikatu die? Hau da, ze pertsonen ahotsekin emantzaio makina horri, bere funtzio horiek emateko gaitasuna. Zerekin elikatu da? Ze bi aukera ikuste ditugu, edo bat, Eusko Jaurlaritzak bere garaian montatuzun gaitu kanpaina, zala herritarrei, beitu ze aplikazio goaia itzein eta eman zure ahotsa gratis, ital, orduan, jendeari esplikatu zaio benetan zertarako erabili behartzan bere ahotsa, ze eskubide dauken jendeak bere ahotsekiko. Eskoletan eta dena, eta nik irratian eta dena entzuten eta esaten mesedez irratia. Karo, orduan, hortatik, bide horretatik elikatu zaiketen, eta bestea da, eta ez dakigu, ea hartu dituzten, eta beren 80. hamarkadatik bikoiztutako gauzak, eta esan duten, goazen ahotsa hauekin elikatzea adimen artifiziala, eta ez diogu inorre bisatuko. Orduan, sare sozial, eske ez dakigu nondik. Sare sozialetatik, Orduan, Eusko Jaurlaritzak eta beste dozein gobernuk eta enpresak ez dute galdu behar iparra gauza batekin, ahotsak eskubideak dauzka. Orduan, bikoiztaileak eta edozein pertsona dago anparatuta legearen gandik bere ahotsaren eskubideak bermatzeko eta eskubide horiek gordetzeko. Orduan, kontuz zeinen ahotsa erabiltzen naizean zer elikatzeko, porque legalki pixka difusoa da momentu honetan. Bai, eta zerbait gehiago esatearen, nire ustez
guk azkenan ezin dugu, osea, gukatea genuen komunikatua, baina gure helburua, osea, guk badakigu teknologiaen garapena berrikuntza ezin dugula gelditu. Baina gure helburua da, bueno, pues behintzat erregulatzea, ez? Osea, hau aurrera baldin bai joa eta adimen artifiziala elikatzen baldin bai joa pixkanaka, behintzat erregulatzea. Eske, ez dakit, duela aste batzuk ateazan Prime Videon, ustedet, bikoiztu dutela adimen artifizialarekin, bueno, audio latino, bikoizketa latinoa indutela, adimen artifizialarekin anime bat, eta jendea super aserre sare sozialetan eta bar. Nei super fuerte irutu zitzen, ikusi nun klip bat, eta esan nun. Bueno, a ber, ez da oso emaitza onargarria, baina, osea, hau aplikatzea, naiz eta kalitatea horrelakoa izan, ostras, nik pentsatzen dut, horrela onartzen badute, zer ez dute onartuko mendik aurrera, ez? Eta hori da gure kezka baita ere. Bai, hori eta gero nik lehengo baita refleksio berdina inun beste elkarrizketa baten. Eusko Jaurlaritza telefonikarekin batea, iritsi izan, akordio batera edo lanketa akordio batera, adimen artifizial bat elikatzeko, eta esan zuten hor internoki emaitza onargarriak edo onak lortzen aiziela umeentzako telesaiak banazki bizidunak bikoizteako garaian. Gauza da, ume batek bere inteligentzia emozionala garatzeko, bere pertsonalidadea garatzeko, mama, ez, esaten da bezala hartzen do, bere ingurutik ikasten do. Orduan, benetan irakatsi bat diegu umei robot batek sortutako emozio plagio, emozio kopia baten gandik bere emozioak nola sentitu, zer dian emozioak, nun dao benetan hor gizatasuna. Ezke hai ezitzen robot batek eziko ditun umeak. Hor baita refleksio potente bat nik uste eukibarko mundukela gizarte bezala. Bai, eta gainera gaur egun, ume guztik daudela pantalla aurrean, 24/7, osea que, bai. Oso, no? Bueno, eta bikoiztaren etorkizuna, nola ikusten dezute? Ez dakigu. A ber, adimen nik sinceramente, ez detuzte lortuko donik desbankatzea benetan aktoreak. Erabiliko dela herramienta bezala, pues seguro aski. Baina momentuz, a corto plazo, nik uste dut diela espabilatzen gobernuak, ETB, pixkanaka, Radio Televisión Española hasten baldin bada ere baita, plataformak hitz egiten gendun bezala hasi zien. Jendea nik uste gogoz daola gauzak euskeraz ikusteko eta entzuteko. Eta, euskeraz ezpada ere gazteleraz baita, osea, jendea nahien dao, ikusentzunezkoak borborren daude, ikusentzunezko pila bat sortzen da, orduan. Momentuz, nik uste badaukela etorkizuna. Nere iriziz. Baita ere esan beharra dago, komunikatu batera genunen, euki genula, nahiko viralizatu zen, beste elkartei esker. Baita ere. Azkenen, nik esango nuke, gu gaude Pasabe da plataforma de asociaciones y sindicatos de artistas de voz de España, ¿vale? Eta bertan gaude, ahots elkarte, ahotsarekin zer ikusi daukagun elkarte ezberdinak eta baita ere esan beharra dago 2024ko urtarrilean atea zala Pasabeko klausula, zala adimen artifizialaren inguruan, ez degula onartzen gure ahotsak erabiltzen. Eta ez degula lagatzen gure ahotsa hori. Adimen artifizialak elikatzeko. Hoit baita ere lortu genuen kontratuetan jartzea. Eta, gauzak lortu ditugu. Orduan nik uste dut aigeala egiten estatu mailako elkarte guztiak batuta, pixkanaka aigeala gauzak lortzen edo behintzat zarata egiten, eta hori ez da gutxi. Bai, gainea, gehitzeko motx, Pasabe bera dao mundu mailako elkarteekin baita elkarlanean. Eta adibidez, estatu batuetan aurreko urtean ez pasan guen dela bi, eontzanen gidoilarien eta produkzio greba hori lortu zuten erregulatzea adimen artifizialaren gaia. Eta Europa ematen du baita aidala pausoak ematen erregulatzeako garaian. Orduan, gauzak teknologia berriak sortzen dian einean, beti egoten da olako desbarajuste bat eta derrepente dana da pixkat kaotiko, baina pixkanaka jungo dien ikustet gauzak enkauzatzen eta bere
bere horretara bueltatzen. Baina, hori, inberra da presioa, elkartuta jun barra daukeu, eta momentu honetan egia da pasabe egiten nahi dan lana, eta pasabeiko elkarteak baita mundu mailakoak egiten nahi dien lana, eskertu barra da, eta hemendik, mila esker egiten nahi dien guztia batik. Bueno, amaitzeragoaz, jarriko dugu azkengoa besti bat. Dakiz zerbait esan nahi zenuten, edo azkenengo dakit punterako bat, edo jende animatu ikustea zuen interesaia, zuen filma, zuen dokumentalak. Primeran, Makusi, Amazon Prime, Netflix. Lau horietan dauzkezu eduki guztiak. Bueno, eta HBO Maxen zerbait dago. HBO Maxen egie, baita ere. Bai, osea, gero igotzen dituzten gauza batzuk euskeraz baude. Ze gauza ez dakit, baintxo bertan. Eta nik beste gauzat esateko. Adimen artifiziala, mesedez, izatea laguntzeko, baina ez ordezkatzeko. Ez bikoizketan, ez gidoilarientzako, ez aurkezteko, ez lokuzioentzako, ez, inserte laguntzeko herramienta bat. Hori da, laguntzeko herramienta bat. Eta nik, gituko nuke baita ere, jendea animatzea, eduki guaiak gaude, eman aukera bat, ez pentsatu, ETVek bikoizten don guztia kaka badala, ez da horrela, badaude gauza potentek, badaude gauza guaiak, adibidez, guen dela, gaur estrenatzen zen uste, Frankenstein pelikula, nola do, Toro? Guillermo Beniziorekin beti lehatzen ez. Duela astetapiko. Astetapiko? Bueno, euskeraz dao, hor dao, berrize, promoa falta zaio. Hori pelikula berria da. Oso berria da, eta kriston pelikula da, orduan, badaude gauzak, kuskusatu, eta hau sartzen baldin bada, Netflixen eta Amazonen, pixkatarraroa da, audioa selekzionatu daiteke zeizkuntzatan jarri, eta euskera batzutan badao, así que kuskusatu bazpada ere, badaun euskera jartzeko aukera. Oso ondo, mi esker Jule, mi esker Igon... Animolan taldeari. Mila esker. Emazminak, eta bukatzeko, usuek ere jetaren amaiarekin, amaituko dugu. Bitartean ondo izan entule, eta hurrengo hilabetean beste gai bat beti kulturakin zer ikusia. Mila esker eta Gabon pasa. Muxu badenei. Gabon.